Egun on danoi, ni Elena Arrartenaz eta ni Bagara Herrigintzan Kooperatiba Elkartetik nator, Debagoienatik, eta lehenengo eta behin eskerrak emutia emunkide guzti hemen egoteko aukeria eskaintzeagatik guri be. Eta kontako zuet apur bat, Bagara zer dan, bale? Bale. Bagara esan dute moruen, Debagoienan kokatzen den proiektua da, eta hain zuzen be gure interbentzio eremua gure eskualdean bertan hasita bukatzen da. Orduan gure helburu izango litzake gure eskualdeko eraldaketa sozialian eta garapen komunitarioen apur bat eragitea, bale? Horretarako Bagara azken baten da eskualdeko eragile ezberdinen eta norbanakoen topagune bat esan digun. Orduan gure helburu izango litzake elkarrekin, etorkizunak planteatzen duzkun erronka desberdinek identifikatu, aztertu, euren gainen hausnartu eta elkarrekin irtenbideek definitu eta esperimentatzeko espazio bat, bale? Orduan, azkenin gure erakundiek kooperatiba da, eta bazkide ditugu eskualdeko eragile desberdinak, bai? Bai, eragile kooperatibo industrialak, hezkuntza eragileak, unibertsitate, emun berabe gure bazkide da, eta beste hainbat eragile sozial, bale? Eta orduan, eragile sozial desberdin honek batzen dituena izango litzake gure eskualdean, gure hurbileko lurraldeak dituen helburuekin eta erronkekin bate egiteko eta uretan inplikatzeko nahi hori, bale? Orduen, nipe hiru galdera horrei erantzuten alegin egin got, lehenengo eta behin behar sozialetik abiatu zen Bagara, ero sorrera buruz hitz egingo dut. Orduen, Bagara erakundetu zen 2008 urtien, eta erakundetze horren atzien egon ziren, elkarrizketa desberdinak, bertako kooperatiba desberdinetako kidien, unibertsitateen ziarduten jente desberdinan, eta herrigintzako beste hainbat eragileren artien. Hor esen kezka desberdinak gure eskualdeak bizieuen egoeraren inguruen, ez da? Alde batetik eta bereziki mundu kooperatibatik, bauen kezka olako importante bat, esete bitzen pixkat balio kooperatiboak eta bizipen eta praktika, printzipio horien praktika hori zela hori txagultzen ebilela, ez da? Hori zen kezka importante bat bereziko kooperatibetatik etorna. Hori alde batetik, eta gero beste alde batetik baita, etorkizunera begira, gure eskualde tipe, nahiz eta izen eskualde bat, ekonomikoki garapen maila handixe bizi zen dauena, Fansan mendeko bigarren erditik aurrera, ez da, ikuste ziren baita, munduko beste leku guztietan bezala, eta iaiok aurreko aurkezpenin ederto aurkeztu dugu bezala, badazela erronka potoluek epe hurbilerien heltzen, eta, zela baitz, horren inguruen erantzunek emun bihar, ez da, gupe, krisi ekologiko edala, gaztien bizi baldintzen prekarizazio edala, nekazaritzaren, gure eskualdien adiez nekazaritza oso ahul dau momentu honetan, bereziki garapen industrialai lotu eta geratu da, momentu honetan ez ekonomiaren eguneko bata ero izango da gutxo gara bera nekazaritzak, nekazaritza jarduerak eskaintzen duzkuna, orden hor badau zela betxeko dependentzia bat, lehen jaio komentatu duen bezala, flujo global horreitara, hain oinarrizkoa da, janarixai da okizionien baita, ez da? Hor ikuste ziren hainbat erronka, eta ikuste zan agien ahultasun bat erronka horrein aurrien beste hamarkada batzuetan eukidagun inpronta horrekin alderatuz. Eta apur bat guzti horrei erantzun bat emuteko, erabaki hauen, zeo zerren bizala eta zeo zer hori izen zan Bagara, ez da? Orduen, Bagarak bere ibilbidien, helburu desberdinak garatu ditu. Hasiera hartan, 4 oinarri parrero definitu ziren gure proiektuak bertan ardazteko. Eta izen ziren, iraunkortasuna, autoeraketa edo lankidetza, euskera, eta beste bat, ez dakitzietena esaten. 4 oinarri par definitu ziren, eta apur bat, proiektu ezberdinak hasi ziren lantzen horrein gainien. Hemen dokutzue lagin bat, esanguratsuak izen dien proiektu batzukin. Eta tartien egon die, prozesu komunitorio desberdinak, herri bakoitetako behar zehatzei erantzun guran, esate baterako bertako asokak bizi berritzeko prozesu desberdinak egon die, egon zan baita oinatin adibidez, bertako kultura eragileen dako eta eragile sozialen dako espazio referentzial bat sortzeko lako prozesu komunitario bat eragile desberdinen eta udaletxen eta hartien, kultura arluen ekimenen bat burutu da, ekonomia sozial eraldatzailea sustatzeko programa batzutan ibili zen gare, herri hezitzaileek garatu alizeteko
esperimentu batzuk egin die, ero prozesu batzuk ireki die, eta ero erdixen dagoena be, ere indajan proiektua da beste bat, apur bat, helburu daukena lehenengoko sektori indartzia, eta kontsumo eredu justu hau eta tokiku hauak garatzea. Horren az luzetuko. Momentu honetan egiten ari garena definiruteko erabiltzen dugu apur bat iparrorratzan irudi hau. Hor apur bat labur biltzen daulan oso modu sintetikoan, une honetan bagara zertan ari dan. Eta hor goixin ikusten duzuena da, zein izango litzaken une honetan bagaran definiruta daukogun bizinua ero ikuspegia. Orden guk, etorkizunera begira zer nahi dugun gure eskualdiarentzako eta Euskal Herrixen dako eta munduan dako izango litzake apur bat hori, ez? Pertsona autonomo eta kooperatiboak gizarte jasangarri eta autoeratuan, ezta? Hor ikusten die, badazela bi klabe, alde batetik pertsonak alduntzia, pertsonaen implikazioa sustatzea eta bar, eta gero lehen jaiok esan dauen bezala, sortzea gizarte, sortzea ekonomia eta bizitza antolatzeko modu bat, munduaren beraren limitien barruen sartuko dana, ezta? Orduen, peluzeko ipar horretara begira, urrengo urtitarako definiru dugun estrategia izendatzen dugu trantsizio sozioekologikorako prozesu komunitarioaren sustapena. Eta estrategia horrek momentu honetan lau hanka eukiko lituzke. Alde batetik transizio energetikoa izango litzake hildo bat, honetan gure eskualdeko diagnostiko energetiko bat bukaketan gabitz, eta horren gaineen eraiki gure dugu interbentzio logika bat, poliki-poliki eredu energetiko hori eraldetuz joateko. Beste alde batetik, eraldaketa soziala eragile kooperatiboan barruen sustatzeko hainbat ekimen desberdin egiten ditugu, lehen esan dugun bezala, badauelako beste, euelako bagararen zorraran beste kezka batero, ezetezin balio kooperatibo horri galtzen ari, ezta? Eta zentzu horretan gure ekarpena da, kooperatiba desberdinek daukin eraldaketa sozialeko grina hori indartzea. Beste alde batetik elikadura subirautzan hildo horretan egitzen dugu lanien, hor ere indagan izango litzake eskualdean momentu honetan bide laguntzen ari garen proiektua, eta azkenik ekonomia sozial eta eraldatzailea sustatu guru ze badakigu ekonomia dela gako importante bat munduak bizi dauen gizartean eraikuntzan, orden guzteko jakun etorkizunien iraganien bezala gure eskualdien sortzen dien enpresak eta klabe kooperatibuen sortu daitezela. Eta, ja denpora gutxi geraketa jat, hasi que etorkizuneko erronkak, etorkizunien, danok bezala 11.000 erronka ikusten ditugu begibiztan, baina apur bat zeo zer desberdin esatea, guretako erronka importantiena izango litzake momentu honetan, benetan gure eskualdeko eraldaketa sozialerako eskaintzen dugun proposamen hori izendaile benetan inpaktu handi bat eukiko duen proposamen bat, ezta? Horrek ikusten dugu momentu, oin arte beste gune askotan gertatzen da bezala, proiektuen logika batei erantzun dotzagula, ikusi duzuen bezala, hainbat proiektu desberdin burutu ditugu arlo desberdinetan, baina askotan horren inpaktua geraketan da baita, ez? Oso neurri txikixetan. Orduen, gure erronka izango litzake, inpaktu hori handixo izatea, gizartea gaur egundekon konplejutasun horrei erantzungo dotzana, eta horretarako ari garen marko metodologika berrixak aztertzen, tartian gube, apur bat berrikuntza sozialaren paradigmara, eta hortik eskaintza jakun tresnaiko eta ikuspegi ezberdinetara hurbiltzen gaz. Orduen, horra ipatu dut gauza zehatzau batzuk, baina izango litzakez, apur bat gure dugu gizartearen beharren etengabeko behaketa bat integratia gure lan egiteko prozesuetan, pentseta jaku gure proiektuak erantzun behar badotza, debagoienak gaur dauken erronkei, debagoienak herritarren behar, interes eta keskei erantzun beharra daukola, eta horretarako, igual, eten barik eukibidegula kanal bat zabalik. Ez da, entzuteko zerrari da gertatzen, zeintzu dien kezka horreik, zeintzu dien arazoak, zeintzu dien ilusinuak. Eta, beste alde batetik oin izan duten, ez, proiektu logika gainditu eta apur bat helburu sistemiko hau bat, impacto sistemiko hau bat bilartzeko tresna bila begabit, ez da. Zentzu honetan, iruditzagako importantia baita, elkarlan publiko eta pribatua bilatzea, lortzea, eta zelabait eskualdea osatzen dugun erabiletan urbanako desberdinok, zelabait ipar bateratu bat, ipar sendo eta argi bat danok partekatu dukoguna, eta zelabait gaitasun eukiko dauena, prozesu hori, pertsonak horretara motibatzeko eta ilusio bat generetako, pentsetajako garrantzitsua erogako bat izango dela bide honetan. Eta azkenik, zela ez, eragile gehixau eta pertsona gehixau implikatzea proiektu honekin eta alegintzea implikazio hori aldan neurrixen behintzet iraunkorra izatea.
Horrek izango litzake zapur bat, horrek eta beste dozena mordo bat, baina horrek izango litzake azpimarratu gure nitxukienak. Eta, horixe, gaurko preparautea geukena.